Kaixo, ni Leire Esteban naiz, arte zuzendaria eta Iruñakoa naiz. Leitxart bezala ezagutzen naute batzuk Instagramatik. Gizonen mundua Gizonen mundua Alferri Erabat alferri Emakume bari Kaixo, egunon, kafe bat hartzen dago. Beno, kafea prestatuko dut ez dudalako oraindiko saldu, eta gaurko plana nola izango den azaltzen saiatuko naiz. Nik Iruñan lan egiten dudanean etxean egiten dut lan, eta etxean edo coworkingean, gero joango garela horra nolakoa den ikustera, eta dendatxo batzuetara joango gara, ea bideoklip bat badaukat hurrengo asteetan, eta zer nolako altzairuak edo ikustera, zer nolako altzairuak alokatzeko ikustera eta alokatu aldugun begiratzera, ez? Pixkat horrela planteatuko dut gaurko eguna. Goizero bezala emailak begiratzen ditut, kafe bat hartzen, dituan gauza pendienteak lantzen ditut, ez? Eta egin behar baldin baditut dei batzuk, hemendik egiten ditut. Ni Iruñan eta Bartzelona artean bizi naiz, Iruñan bikotearekin hemen bizi naiz, eta Bartzelonan beste 3 pisukideekin logela mantentzen dut, bertan lan asko egiten dudalako. Niri gustatuko litzaidake Iruñan gehiago lan egitea, baina lan honetan Bilbon igual, baina Iruñan lan gutxi dago. Publizitate, bideoklip eta zineman egiten dut lan, eta Bartzelonan lan asko dago, markak publizitatu egin nahi dute, eta dirua daukatenak dira, ez? Orduan Bartzelonan beti lana daukat, eta filmetan eta bideoklipetan askoz ere gustoko dut bertan lan egitea, baina gutxiago egiten dut lan. Ni arte zuzendaria eta sormen zuzendaria naiz. Arte zuzendariak eszenatokiak sortzen dituen pertsona da, gero azalduko dizuet gehiago. Eta sormen zuzendaria da ideia zerotik hasita, ez? Berez, ideia sortzen duena eta talde batekin aurrera ematen duena ideiak. Orduan, depende proiektua, lan bat daukat edo bestea. Ni Bilbon ikasi nuen publizitate eta harreman publikoak, eta bertan beti naiz eta publizitatea egin artearen munduan lan egingo nuela beti argi izan dut, ez? Oso kreatiboa edo beti gauza hauekin, nire pisukideak ere Bilbon artea ikasi zuten, eta ni ez nekien publizitatea edo arte ederrak zer egin, azkenean publizitatetik joan nintzen, baina artea beti argi izanik bide horretatik joango nintzatekela, ez? Gero Londresen bizitzen egon nintzen urte eta erdi, eta banekien lan honetan lan egiteko oso zaila dela sartzea, eta lan asko egin barko nuela sektore honetan lan egiteko. Orduan, Bartzelonara joan nintzen arteko kurtso edo master bat egitera. Berez, hasieran publizitate eremuan diseinu grafiko munduan egin nuen lan, baina nire Bartzelonako pisukidea artearen munduan, arte zuzendaritza munduan, zineman egiten zuen, hasten ere zegoen, eta Bartzelonan dauden zinema eskola baten zeuden ikasleak gradu amaierako lana egiterakoan, eskola horretan ez zaukaten arte departamentua. Orduan, gu nola hasi ginen, eskola horretan egiten zuten, zeuden ikasleen gradu amaierako lanetan arte departamentua lantzen.
dohainik, baina horrela gutxinaka portfolioa egiten joan ginen, eta portfolioa, web orrialdea, Instagrama, zuk egiten dituzun gauzak erakusteko dituzunean, gero jendeak ezagutu alzaitu. Ez dituzu lanak egiten, ezin duzu ezer erakutsi, ez? Orduan, proiektu asko egin genituen gure kabuz, edo proiektu pertsonalak, inbertsioak, oso etapa zaila izan zen, berez, frustrazioa ere, ez? Noizbait egingo dut lan honetan, edo banago lan egiten, eta benga, segi, eta, beti argi izanik noizbait lortuko nuela, ez? Horrela hasi ginen. Eta gutxinaka, proiektuak egiteko deitzen hasi zidaten, eta horrela ja 5 urte daramat, eta ez zait lana falta. Pozik nago eta harro, esan aldut argi, lan asko egiten dudala, eta batzuetan ere ez esatea beharrezkoa dela, bizitzea ahal izateko. Baina horretan nago. Nik uste emakumea eta, esan dudan bezala, emakumea eta gizona izateak zailtasuna dauzka sartzeko, ez? Baina, badaude subentzio batzuk hiri ezberdinetan ematen dituztenak, eta subentzio horiek alde batetik oso ondo daude, oportunitate handiak ematen dituztelako emakumeei, baina beste aldetik ere batzuetan nik juzgatua edo ezakit sentitu izan naiz, ezakit nola azaldu, oportunitate hori izan ahal izateagatik, ez? Emakumea zara eta nafarra, ez? Eta horregatik hartu zaituzte, ez? Horregatik hartu naute, baina berez nire lana egiten ez badin badakit, ezin dut, ez nuke izango nire postua, ez? Orduan, badaude pertsona batzuk non zure profesionalitatea ere dudan edo zalantzan jartzen dute arrazoi horregatik, ez? Orduan, alde batetik oso pozik nago oportunitate hori izan ahal izateagatik, baina bestetik rabia pertsona horiek horrelako iritzia izateak. Ni arte departamentuko lantaldea daukat, eta nik erabakitzen dut ze lantalde den, orduan beti pertsona horiekin erlazio edo oso onak ditut. Eta gero ere, ezberdina da nire lantaldea, ez, edo nire departamentua, eta ekipo osoa, ez, talde lan osoa filmaketa egunean gaudenean. Lehen azaldu bezala, nire gainetik zuzendaria dago, eta argazkilaritza zuzendariarekin ere harremana izaten du, depende proiektua eraikitzailea zerbait konstruitu egin baldin badugu edo zerbait eraiki, eraikitzailearekin, izan behar ditut bilerak, eta orduan, jende askorekin kontaktuan nago, eta erlazioak bizitzan bezala, ez? Daude pertsonak non super gustora lan egiten duzu beraiekin, eta beste batzuk ordea zailagoa izaten dena. Sektore honen gehiengoa gizonak dira, egin dituzte azterketa asko eta badago Zima, Isabel Koixe eta beste emakume batzuk sustatzen dituzten proiektuak eta ikerketak egiten dituztenak, eta esaten dute gizonezko emakumezkoen portzentaia uste dut 30%koa dela gizonekin konparatuta. Orduan, denetarik dago, eta txaskarrillo edo gertatu izan altzait, adibidez, guk kamioia altzairuaz edo eszenatokia betetzeko behar dugunaz betetzen dugunean, eta gero dena kamioila sartu behar dugu berriz ere, ez? Eta kamioilariak nire laguntzailea mutila izanik berari entzuten diote, ez? Eta nik hainbatetan esan izan behar dut ni jefa, ez? Edo burua naizela eta niri kasu egin behar didala.
Eta nik uste, orain gauden garaian, ez da, niretzat ez da bidezkoa gaur egun horrelako aktitudeak edo kasuak pasatzea, ez? Beste hainbatetan ere, adibidez, proiekturen bat presentatu behar dudanean, nik logelak, ez? Umeen logelak prestatu behar ditut, koloreak, eta kolore horiekin proposamen bat adibidez egun batean gertatu zitzaidan, ume batentzako salmoi kolorea duen logela bat proposatu nuen, eta nire gainetik zegoen zuzendariak esan zuen, markarentzako itxura txarra emango zuela eta ezin dugula kolore hori erabili. Claro, guk ez gara kontziente nire lana duen garrantziaz gero telebistan ateratzen dela, eta guk sortzen dugun errealitatea errealitate faltsu bat da edo gure iritziz sortutako errealitatea. Garrantzi handiko lana daukagu eta ez baldin baditugu iritzi horiek edo aukera horiek aprobetxatzen eta aurrera eramaten, beti berdin jarraituko du bizitza. Ere gertatu izan zait, arte zuzendariak eta argazkilaritza zuzendariak lanean egin behar dute elkar proiektua aurrera eramateko, ez? Eta badaude, zoritxarrez, bizitza honetan eta mundu honetan argazkilaritza zuzendari oso helduak, argazkilaritza zuzendari edo jente heldu asko de la vieja escuela, beraiek pentsatzen zutenarengatik nire burua ere sinesgarritasun falta izan dut niregan, eta hori ez zait inoiz gertatu, eta gertatu zitzaidanean izan zen oso gogorra. Zuk daukazun iritziengatik nik gaztea eta emakumea ikusteaz, ezin zaituz sinetsi, edo zuk esaten dezuna ez du balio, nire iritziak inposatuz, eta ez da bidezkoa, eta egun batean gertatu zitzaidan proiektu batean, film osoan zehar, oso gaizki hitz egiten zidan pertsona bat, eta bukatzear zegoenean indarra hartu eta azkenean esan nion ez oiukatu, mesedez. Eta ume bat bezala joan, eta etorri rabieta batekin, nola esan diazuzuk nik ez oiokatzeko? Hori daude pertsonak oso helduak, non dauden ohituta bere auxiliarrak egunero kafetxo batekin itxoitea, eta horrelako pertsonak dira, ez? Orduan, beti gaizkitze egiten dute, eta hori, azkenean esan nion, ez oiukatzeko, eta etorri zen berriz, eta ezakizen bat oso altua zen, eta ez da eskuak altxa, ez da horrela hitz egin. Eta gero, klaro, atake ansiedad, oso gaizki nengoelako, baina berare aurrean aski, eta gauza hauek ez baditugu ikustarazten, beti gordeta gelditzen ditugu, eta ez gara inora joango. Así que, gutxienez, erakusten ditut, ez? Zinema munduan, eta batez ere gizon helduak, eta orain hau kontatzen ari naiz, baina ditut beste milaka esperientzia non mutilekin, gizonekin oso esperientzia ona izan dudan, eta txapo, baina munduan bezala, ez? Badago denetarik, eta hori sufritu behar dugu, eta hori. Eta gero niri berez ez, baina lagunei ere, edo lankidei ere, ikusi diet, bakatzu walkia, ez? Eta, jarriko dizut ni walkia produzio departamentukoa. Ze jarriko jazu niri walkia hemen, ez? Edo beste lagun bati, zeukela pikadura bat, eta pomada bat eskatu genuen, ez? Eta pomada hori eskatzerakoan, nik jarriko dizut pomada. Nola nik jarriko dizut pomada, Eta horrelako mikromatxismoak, atutiplen, asko, bai. Baina, zer egin behar duzu hor? Eske, zerbait esaten baldin badut, igual bera zaharra denez eta esperientzia gehiago daukanez, igual botatzen naute lanetik edo ezakit, orduan, horrekoan egin nuena zen hasiera batean isildu, eta ezin nuenean gehiago eta bukatzea zegoenean filma, esan, eta joan nintzen gero beste baten gana, hori negarrez, porque me estaba dando fatal, situazio hori bizi
izanagatik, ez? Osea, zergatik bizi behar dut nik hau nire bizitzan, nik ez dut hau bizi nahi. Osea, eske azkenean zure lana ere gorrotatzen bukatzen duzu. Osea, nola, ni maite dudan zerbait, ez? Osea, ni nire lana asko gustatzen zait eta asko maite dudan zerbait, ba, situazio hauengatik ere, ba, ezakit, nola, ez da oso gaizki dago, bai? Baina eske emakume zaharrekin batzuetan ere, zure esperientzia dudan jartzen dute, zalantzan jartzen dute, eta nola, bai, emakumea gaztea izateagatik, osea, badaude gauza asko ezakidanak eta ikastiko dudana, baina beste hainbat gauza, ja, badakidala, ez? Eta asko landu dudala, osea, niri ez didate atzamar batekin norbaiten semea izateagatik nire lanpostuan jarri. Osea, lan asko egin dut aurretik honaino iristeko, ez? Sara eta Bion artean Lamila sortu dugu, tailer bat non espazio polibalente bat bilatzen genuen, eta adibidezu bezala ona artista eta sortzaileak etor daitezke coworking moduan lan egitera, bere proiektuak aurrera eramatera, eta baita ere badaukagu hemen beko aldean espazio handi bat non irakasleekin zeramika, collage, eta bestelako arte tailerrak aurrera emate ditugu. Orain gehien egiten duguna da Ana Koborekin zeramista dena, tailerrak. Egunero asteko egun askotan egiten dituzte hemen tailerrak eta etortzen dira ikasleak eta hemen dituzte bere piezak egiten dituzte. Hemen daukagu horno bat non bere piezak sartuta dena. Eta bestelako tailerrak ere egite ditugu, baina puntualak dira eta orduan hemen aritzen dira lanean. Eta goiko aldean daukagu espazio bat non hori leire bezala artistak bere proiektuekin bere lanak aurrera eramaten dituzte. Iragarkiak egiterakoan, marka batek publizitate agentzia bat kontratatzen du, eta bere komunikazio estrategia horren barnean spot bat eskatzen du, ez? Orduan, spot hori egiteko, agentzia horrek produktora bat bilatzen du. Eta produktoreak hainbat profesional behar ditu lan hori aurrera eramateko, ez? Orduan, profesional horien artean nire lana dago. Orduan, nire deitzen naute, prozesu hori proiektu hau egin alduzu datengatik ongi datorkizutan, Orduan, behin hori jakinda, idei hori edo spot horren ideia ematen digute eta zuzendari bat dago produktoran, ez? Orduan, zuzendari horrekin hainbat bilera izaten ditut. Nolakoa nahi duen bere spota egitea, ez? Orduan, zenbat espazio daude? Sukalde bat, logela bat, mendian eta tal, sekuentzia horretan pertsonaiak zer behar duen akzioa aurrera eramateko eta bere inguruan dauden dekorazioa nolakoa nahi duen esplikatzen dit. Orduan, lehenengo bilerak argi ditudanean, ze egin behar dudan argi dudanean, joan nire laguntzaileari deitzen diot, eta gure barnean, arte departamentuaren barnean, gure lana aurrera eramaten dugu, edo nire departamentuan esplikatzen diot, ze egin behar dugun. Orduan, depende ze lanak, modu ezberdinak dituzte aurrera eramateko. Badaude lokalizazio errealak, non lokalizazio real bat gu moldatzen dugun gure nahietara, edo iragarkiak dituen nahietara moldatzen dugu, koloreen bitartez, altzairuen bitartez,
edo plato batean zerotik konstrukzio bat eraikitzen dugu. Orduan, konstrukzio hori eraikitzeko ere, konstruktorearekin edo eraikitzailearekin beste bilera batzuk izaten ditut, nolakoak izango dira platoa, edo ze behar dezu sukalde bat, zenbat metrokoa, 3 metro, 4 metro, ze kolore, egin ditugu leihoak eta ateak, edo presupuestoa ez digu horretarako dirua iristen. Orduan, hasiera batean zuzendariarekin bilera, gero produkzio departamentuarekin izaten dut beste bilera bat ze dirutza dugun proiektua aurrera eramateko jakiteko, eta gero ja nire taldea sortuz eta eraikitzailearekin aurrera eramatez. Publizitatean ere nire gainetik zuzendaria daukat, gero agentzia dago eta gero bezeroa. Hainbat pertsona daude nire gainetik, orduan nik egiten dudana askatasun maila, ez dauka oso askatasun maila handirik, ez? Azkenean nik proposatzen ditudan gauzak, gero hainbat fase daukate gora iristeko. Eta gero beraiek dira erabakitzen dutena. Orduan, hori, askatasuna niri askoz gehiago gustatzen zait bideoklipak egitea, nire askatasun maila askoz ere handiagoa delako, zerotik hasten naizelako, eta berez nahi dudana egin aldudalako, ez? Igual, logela bat, ume batentzako logela, La Rosa proposatu nuenean, hainbat maila goitik izanik, ez dut esatea. Orduan, guk daukagun, gure lanean daukagun garrantzia nik uste oso handia dela, gero telebistan ikusten direlako iragarki hauek eta gure realitate faltsua sortu dugulako, orduan oso garrantzitsua da umeentzako logela La Rosak ikustea edo ikustaraztea, ez? Eta neskentzako edo prestatzen edo erakusten dituzun objektuak, claro, neska bat gitarrarekin edo bateria batekin, eta bera logela urdina, eta bestea berdea, baina koloreekin ere lan horiek aurrera eramatea, eta ez berdintasun maila, genero maila horiek apurtzea. Eta ja lagurtuz, prozesu kreatibo hau egin ondoren eta dena baietz esan ostean, egin behar duguna da objektu horiek lortu. Esan bezala, Excel horretan ja egin dugu gutxi gora bera nola lortuko ditugun, baina hemen Iruñan ez daude almazen oso handiak, eta filmak egin ditugunean ekarri ditugu kamioi handiak Bartzelonatik. Azkenean, ni Bartzelonan lan egiten dudanez, bezeroen eta probeedorekin probedore asko ezagutzen ditut, eta errazagoa da niretzat lana hortik ekartzea, hemen gutxinaka lortu baino, ez? Baina, gero joango gara beste leku batera, postdam duena izena, daukana altzairu asko, eta filmean ere hartu genituen batzuk, eta gero daukan bideoklip batean hartuko duguna zeo zer, bale? Pertsonaien izaera kontuan izan behar dugu objektuak aukeratzerako momentuan, eta pertsona alaia baldin bada, loreak jarriko ditugu, ez? Edo kontrakoa, kaktus bat jarriko dugu. Edo musika gustatzen zaion, kontzertuetara joaten gustatzen zaion, nolako estatus ekonomikoa daukaten. Claro, ez da berdina, emakume bat, emakume gazte bat, ia unibertsitatetik atera berria dena, eta dirurik ez duena, eta alokatu duen pixu batean bizi dena, edo emakume egonkor bat eta bere lana daukanaren logela bat egitea, edo etxe bat egitea, ez? Orduan,
hori oso ondo ikertua izanik, hona etortzen zaren momentuan, aukeratu behar duzunean oso argi izan behar duzu ze pertsonaiarekin bat doazen gauzak. Bertan ere, objektu guztietan ni kontuan hartzen dut ezer sexista ez sartzea, edo genero desberdintasunak kontuan izatea eta ez pelutxe larrosa jartzea edo jarriko dugu jirafa bat, edo beti horrelakoak egitean. Esan bezala, publizitatean ez daukat askatasun handirik, baina nire proiektuetan beti saiatzen naizela feminismoan oinarritu, ez? Osea, adibidez egin genituen bi bideoklip txika sobresaltorentzako, eta badago bat aipatu aldudana dela Basandere, oso proiektu polita, non Iruñerriko puntu ezberdinak eta Maialenen letrarekin zerikusia zuen bideoklip bat egin genituen, eta hainbat emakume ezberdin, helduagoak, gazteagoak, eta dantza ezberdinak egiten zituztenak elkartu genituen, eta azkeneko irudia agertzen zen Zugarramurdiko kobazuloan. Eta emakumea, poterea, haien arteko energia garatu genuen. Nire proiektuak aurrera eramaten ditudanean beti nire baloreak edo oinarriak aurrera eramaten ditut, eta ez dut inor gainean zapaltzen, nire ideiak zapaltzen, ez? Beste pertsonekin egiten duten lana asko miresten dut. Adibidez, ez da arte zuzendaria, baino Wes Andersonen lanak oso gustoko ditut, nola erabiltzen duen kolorea eta simetria. Gero badago neska bat argentinarra dena, Melanie Anton, Eduardo Casanovarekin egiten duena lan, asko gustatzen zaidala ere, denak nire representak beti dira oso koloretsuak, simetriak, eta proiektu ezberdinetan erreferente horiek izanik aurrera eraman alditut, baina beste batzutan gauza errealak egin behar ditut, edo naturaltasuna erakutsiz. Orduan niri gehiago gustatzen zait dena kolorintzi eta irreala egitea, baina gero ere disfrutatzen dut gauza errealak egiten. Eta badago ere emakume bat, Carlota Guerrero, arte zuzendaria dena eta argazkigintza egiten duena, eta emakumeen gorputz ezberdinekin egiten duena lan, eta oso konposizio politak egiten ditu. Badaude emakume asko lan oso politak egiten dituztenak. Oso zaila den lanpostua dela, asko maitu behar duzula egiten duzuna. Batez ere, proiektu batean zaudenean, zure bizitza osoa proiektua delako. Orduan, ados egon behar zara, non proiektu bat dakazunean, zure bizitza beste leku batean utzi, eta proiektuan enfokatuta, niri hori igual arazo bat da, baina niri hori gertatzen zait, eta igual implikazio gehiegi ematen diot lanari. Baina, gauza da, zure lanea maitatu, eta maitatzen baduzu, eta gogoz egiten baduzu egiten duzun guztia, azkenean naiz eta oztopo asko izan bidetik, aurrera jarraitu, eta aurrera lortuko duzu, nahi duzuna egiten lortuko duzu.
zaitut badakit, erak ere badakit.